Prastelena daneskero, hementxe Iñaki Goiogana daukagu, Sabino Arana Fundazioko historialaria, eta gaur gai interesgarri bat beragaz jorratuko dugu, hain zuzen be, Frankoren hilobia ataraten dala, ez dala, hor zerresan ugari mondau gai horrek, Valle de los Caídosen egonda guztio dakizunez, eta Valle de los Caídosen inguruan berba egin gura genduke gaur Iñaki Gaz, Iñaki, egunon, Egunon. Bueno, zenbat lagun dagoz Valle de los Caídosen lurperatuta, eta zein bandotakoak izan ziren, hor ze historia dago Valle de los Caídosen? Bueno, milak dauz hor, ez tegenik, uste dut 35.000 gorpu dauzela. Izteit, dakizen be, zietz, zemat dauzan. Dauz, alde bizitako dauz. Berez, hori ez da besterik, honako megalomanuak eukitzen da borondatia beteteko lan bat baino. Ez da bakarra munduan, ez da gitzi horipe. Politikan dauzenak eta uste da benak euren modukorik ez da hola munduan besterik, bana izeten dabe euren ondoren, euren oroimena ez ahaztia, eta Frankori hori otu jakon. Franko horretan hasi zen gerria maitxu eta segizan, arrastu itxina izan, eta arrasto, betiko arrasto bat itxina izan edo. Eta bururatu jakon, hor, Kuelgamuro zen, alako basilika ikaragarri bat eitxia, da basilika horreaz kurutze ikaragarri handi bat eitxia, eta horretara bideratu gazan, eguazanak eta ez eguazan ondasunak. Da bideratu gazan, preso eukazan, hainbat mila eta mila republikano kartzela datu. Egin zan urtietan eguzian horbi herrien, berrota mazeian inaugura usala, eta behitzan duzakon berari eta bere aldekuari horre lurperatu berziala alde batekuak eta bestekuak. Berez, baimen eskatuta familizari, eta baina egitez esan horretarain. Askotazko, sartu bezan, familizakon hartuta, modu honian edo txarrian, baina askotazko errezetara deitu eta gorpoen undauz, kanposkontuan hartu, sartu eta gorde. Pasan aztian ez undala uste egun, etorzaten lagun bat, nire lagun min bat, esan ez, beren Andrien haititxan amuman neba bat topada bela bertan. Valle de los Caídosen? Valle de los Caídosen ezekizela nuneuan, bazekizela etxian gerran dizala, geixorik giletezan eta beste, baina bere arrastorik ez eukiela, eta behiratuta zerrenda batien eta bestian ikusi da bela, bazelan daozan bere gorpuzkinak Kuelgamuruzko basilika ospetsu horretan. Hori konfirmoen bida, segun la bertan ongo da, konfirmoen bida, ikusin birda, eta gero, familia nahi badau, badau egotez zerrendaren bat, pertsonen izenakaz? Zerrendak egon badaoz. Gero, gertatzen dana da, horrek errezetatik eru bezan, kasetan sartuta, gorpuzkinak. Eta gorde bezan, alako nitxo batzuetan. Nitxo horrek, hau, basilik hau lurpian egin jado. Atxian egin jado, baina ez da, eraikitza, espadabe, inkotu mina bat balitlez, mendizari janda. Eta dago lurpian. Eta lurpian egokeran hor ura iragazten da. Eta leku batzuetan beste batzuetan baino ur gehiago iragazten da. Eta egurrezko kasetan sartuta dauzan ez, gorpuzkinak, urak leku batzuetan bere birien jau eta bere kaltien jau. Eta egurrezko kase horrek batzuk ondatu indira. Eta ondatu geran, bateko eta besteko gorpuzkinak nahaztau indira. Hori da problemarik nagusizenak gaur egunean ikusten dana. Leku askotan, hor dauzan nitxo batzuetan, leku batzuetan dauzanak, segurun ez da problemarik izango. Gehienekin segurun ez da problemarik izango jakiteko zein dan, nundan, eta nungu edian, eta ber. Baina batzuetan batzuetan nik irakurri doanez, edo ikusi doanez, hor arazuak ongo dira, nahazta diralako gorpuzkinak uraren eraginez, eta urak daukon, egurrak usteltzeko almen horren bidez, behin diana da, kaxak apurtu, eta kaxa batekoa bestera joan, eta bestekoa bestera, eta eskanian dana nahaztau. Hori da arazorik handizena. Hori eta arazo politikoa. Baina, arazo politikoa mobidu daiteke, alan nolan edo bestelan. Bestia izango da nekezagoa, eta zubertau
gertauko balitz, ez da gini, baten gurasoren baten gorpuzkinak horretara nahaztauta dauzela, orduan izango dira koplak, baina hori be ez da konpondu ez leiken lan bat. Edo zein modutan, hor, arazorik handizena badinot, da arazo politikoa edo, arazo politikoa, ez dugu horre besterik. Horra ipatu duzun hori, hortu santuetatik ekarri egiten ebezela horra danak hor lurperatzeko, zer dalataz? Egongo ziren euren herrietan, eta euren, etxe onduan, zeuzelan esateko ez da? Bitu, nik ezautzen du kasu bat. Nik Ordesolako udaletxian udalian egon nintzen lanian, hango artxibo antolatzen, eta aurkitu noan espediente bat. Eta esan besterik, hori zo baino, ez dagoako gugan, ondala 20 urte badira han biarrein ebana, baina, zan eskari bat, herrira injakua, eta egin nundik zan gobernu zibiletik, edo nundik injakua zan, eta inuan eskarezeak. Hemen dago zan, gerran hilako pertsonen gorpuzkinak, ara, kuelgamurosera, edo Valle de los Caídos, edo erorien aranera eroateko eskarezea itzen dugu. Gero, orduan nik zakitxe gordezu. Eta hori eskarizen horren aldetik etorzen? Madriletik. Hori Madrileko gobernutik. Frankoren aldetik, bai. Bai, klaro. Eta arek nahi eben azan, alik eta gorpurik egin han batu, arek izan egin, gerrako oroimen bat edo. Baina, klar, zian, danak nahaztian ipintzi, hau da, batzuk eta bestiak alde batekoak eta bestekuak leku baten, eta gehien bat, Frankoren aintzarako, eta sarri askotan, edo gehienetan, behintzat alde batekoen ganian gehienetan, inungo baimenik eskatu hori, hartu eta eruan, edo baimen eskatu dumazan be, karo, sasoiak zirian, eta segunetan nori eskatzen dutan, ia zen izan ezetzen moteko gauza zana. Zer, bazatortzun alako alkate bat, edo alako gobernadore bat, edo beste esaten, zure aitia dodan lakuaren gorpuzkinak ara eruan nahi duguz, danak ez irian gauza, edo ez eguazan ezetzik izateko modura. Orduan, egoleik ez baimenak, baina alako behartutako baimenak, horretariko badaoz. Baina, handa osanak dira, ara, gehien bata, Frankoren aintzarako eta Frankok esan nahi daben guztiaren aintzarako injako monumentu bat, irauteko monumentu bat, esateko beitu zerren jodan nik, edo beitu zerren jodan guk, eta, hori da, ez dago besterik, simbolo bata. Eta bera guztien artean? Bera guztien artean eta bera guztien aurrian ganera, erdi-erdezan, eta beren naintzarako indako gauzia zen, ez dagoan, baina, hori zen, beren ideia. Hau, eta 15.000 inguru dinosu, edo handik gore golik esela? Bai, gerran 500.000 lagun hilziala esaten da. Osea, 500.000 lagun ez dira euneko 10 beltzen. Asko hilzian, asko. Gerra eta haren aurretik onzian batzuk, eta haren ondoren etorrezianak gerra industrialak izan zian. Hau da, pertsonok heldu gara hiltzeko industria bat sortzeraino, eta, gerrak hori dira hiltzeko industria bat, eta hiltzeko almena da ikaragarrezea. Orduan, ganera, Frankok berak gerria lusatu eban horretara, hau da, beren arerizu guztiak akaba uno izan ebazan, ez eban amaitu gerria alixe banian, ez badaben nahi izan ebanian. Gerria lusatu eban, getxenez urte bete, inungo biharrik barik. Beren errepresionako biharrari, biharra asetzeko edo amaitzeko, edo beren ustez amaitzeko. Orduan, gerran dizian, milak, baina 500.000 esaten da kalkularen dela, eta ez bakarrik gerra hostian, fusilaketak izan ezianak, izan zian bai, ikaragarri kopru ondila izan zen. Indatuak dauz, bastarra guztietan. Horretzi dira horren beste adibidez. Represioen ondoren, bide bastarretan, kale bastarretan, bide bastarretan mila dauzenak, milak dira, ez dira eundaka batzuk. Guri behitzen zen zeaku, India zen desobiraketak asko direla. Ez dira, urrunetik beltzen euneko, ez da ginik, 10 be. Izen leiki esan haze. Hor asko ganera dira, inok ez dakizenak nunda osan, eta inok bat badaki, edo jakin izen badau, seguruna hila dao zekizena horren barri, edo bilurrez edo danlako etxik ez da usan, nahi?
eta daoz, baina milak daoz orteziar ondinoko desobiratzeko dauzenak, eta seguruena onako martxan egin guztianak. Iñaki, eskerrik asko, edozein modutan ere, gaur aukeratu dugu hau, albiste izan dugulako, ezta? Bertatik Franko ataratzea, egunok asatzea teurre horrebili dira, baina datozen belaunaldiak eta, gaztiak eta askotan jakin bestak izia, ezta? Gerria zelan sortu zen, zergaiti sortu zen, baderitzazu, eureri begira eta gure entzule gazti begira, urrengoko 15 egun barru, gerria zelan sortu zen, Frankok zer egin eban, zer deritzezu, horretaz barbetxe madu Iñaki? Primeran, zeu nahi zuenian eta zeu nahi zuena... Hauri bai, Frankorena bere inguruan pelikula eginda oraintzu, pelikula bat emoten egonda, dokumental bape bai, berak egindakoak eta... Horra gauza bat, eta ni bildurnaz, neuri bildurra da, Bai. Franko hortik ataraguaz, hau guztia amaitxuko ezetedan edo amaitxu araziko ezete daben. Franko hortik ataratia nire ustez biharrezko zan, ezinbesteko esan, eta berandu etorri dan kontu bata. Baina nik susmoa dut, ez dakinik ezer dan, baina ezete daben egingo, ez dakinok, eta ez dakizelan, baina horreaz kitxu. Injo guau eta kitxu. Eta ez litzateke hori zen hor asko dago itxeko, asko itxeko dago, eta enber litzakena da. Zelan, ez dakit zelan, baina kuelgamurozko erorien aran horrek ezin jau jarraitu daun bestian. Hori resignifika enberdan. Hori ezin da izen frankisten, nostalgikuen, fasisten edo danlakuen, ez dakinik, santuario bat. Bai. Naitxa Franko atarateon. Horrek ezin jau izen hori. Negarrezko dago, hor dolore asko dago, eta horreri buelte munbizako, eta hori ipinibida memorialeko modura, danentzako memorialeko modura, eta ezin bada, pentsau zerrein. Eta honbestian itzitza frankisten santuario modura horrek nitzako, desde luego Esta bidezkoa, zebertan danatarikoa dago. Frankoren aldekoak, kontrakoak eta beren bixien mone benak, ez? Ez bakarri danatariko da osalako, espade hori egin zan modua bera da frankismo ezer izan zen. Hor lan egin eben pertsonak esklabo modura iben lan, eta behitxantzen jaku hori, aspaldiko kontu bat dela da ahaztuen berdoela, ahaztuzten bihar. Hori ekarrien bida garro uneat, erakutzen bida, da salduen berda. Ez da ikaragarrizko basilika bat bakarrik. Horrek atzian asko dauko, eta barruan gehiago dauko. Eta hori guztiz hori asaltzen espada, eta bida modura jartzen espada, basaurriak hor jarraituko dau, eta ez da komeni. Hori da. Iñaki Goiogana, eskerrik asko eta 15 egun barru hementsi izango gara, barriro be. Ondo izan. Bai.